Igoraz naiz, eta Gipuzkoako erresidentziatako langilea naiz. Argixago Zumarragako residentzian lan egiten dut, eta Matia Fundazioko langilea naiz. Gatazka honekin 250 egunetik gora damartzagu, eta oso gogorra egiten nahi da, eramaten nahi gean ibilaldi hau. Gehienak emakumeak lan egiten dugu, jende gutxi lan egiten duen sektore bada, ratio ingurun oso pertsonal gutxirekin gaude, jendeak ia ez du erresidentzietan lan egin nahi zeren lankarga izugarria da dagoena, eta gero horren ondorioz pandemia bat etorri zaigu, eta arez eta gauzak okerrago dauzkagu. Ia 5 urte damartzagu hitzarmena lortu nahian, eta nahiko ondo gino batzen pandemia horretiken, eta pandemia etorri zanen, dana pikutara juntzi zaigun, porque jende guztia lanera jun behar izan gendun, grebak utzi behar izan genitun, egun asko daramatzagu gure aldarrikapenak plazaratzen, eta ikustezinak bihurtu gara, bai diputazioak eta bai instituzio publiko guztiak beste alde batera begiratzen ari diralako. Gipuzkoako zentru gehienak ja pribatizatuta daude, bakarren bat gelditzen da publikoa edo gestio publikoa daukana, baina gehienak pribatizatuta daude. Ni adibidez, orain dela 14 urte, zentru publiko batetio, pribatu batera pasatu naiz, eta hori dana izan da, instituzioi etzaielako bat ere inporta, eta nahi dutena da, enpresa pribatuen gain, aberastasuna utzi, langilei, kenduta. Orain dela urte batzuk, zaintza lanak etxean egiten ziren eta emakumek egiten ziren, baina orain negozio bihurtu dira. Orain, enpresa pribatuen esku daude, eta beraiek dana negozio bihurtu dute hau. Orduan, langilei kenduz, beraiek izugarrizko lorpenak dituzte. Nik, en todo este proceso, ezagutu dut jendea, ona ez hobea, eta helako jendea. Niretzako izan da una experiencia brutal. Y ahora has conocido gente como Chomin y... Bueno, ahora mira, Chomin, mira. Me llamo Nieves y soy trabajadora interina en el Ayuntamiento de Vitoria-Gasteiz. Pertenezco al colectivo de limpieza. En el Ayuntamiento de Gasteiz actualmente rondamos una interinidad cerca o próxima al 38%. El colectivo de limpiadoras es un colectivo feminizado que también soportamos jornadas inferiores al 100%. Pues la interinidad lo que supone es una falta a la hora de poder tomar decisiones a futuro. No sabemos exactamente si dentro de un mes o 2 vamos a seguir contratadas. Hemos estado muchos años defendiendo las mismas propuestas y hemos sido un sindicato que no hemos vendido nubes de humo. Hemos sido honestos, realistas y garantistas. Y el tiempo está dándonos la razón y poniendo las cosas realmente en su sitio. Hemos conseguido estabilizar esas plazas, ahora tenemos que conseguir unas buenas bases y el siguiente reto es conseguir que todas las jornadas que no sean al 100% consigan a ser jornada completa para tener unos salarios dignos. El estar con los trabajadores y trabajadoras es eso, estar y estar. Hacer visitas a los centros de trabajo, convocar asambleas, ir a concentraciones, escuchar a los trabajadores y trabajadoras. Igor Velasco naiz, ni berez irakaslea naiz eta Itunpeko irakaskuntzako liberatua. Itunpeko irakaskuntzan baditugu bi hitzarmen desberdin, alde batetik badugu gizarte ekimena, paisak eta mojinak, eta bestaldean badauz ikastolak. Naiz eta diru bera jaso, bai, Eusko Jaurlaritzatik, egoera oso desberdina da. Hor ikastolatan honelako, nola esango nuke ni, pasteleo dagoela, eta gure aldean justo kontrakoa elaka dauka gehiengoa, eta nahiko gaineroak ibili gara azken urteotan, eta horri esker hitzarmen berria lortu dugu. Gatazka nik uste dut azken 3 urteetan grebak eta 29 greba egun egin genituen guztira ehunaka mobilizazio, baina nik uste dut gure gatazka zezen askoz lehenago, ezta? Eusko Jaurlaritzak murrizketak egin zituenean eta patronalak edo patronalek kasu honetan Kristau Eskola eta ICCA batez ere bere gain ez zuten hartu
zituzten hartu murrizketa horiek, eta egin zuten izan zen guri zuzen murrizketak egin. Baina, klaro, 2016an hasten dira ja grebak eta abar. Aldez aurretik, ez dakit, 40 mahai negoziatzaile inguru izan genituen, eta ez genuen ezer lortu, eta horrezegatik ikusi genuen azken finean, egin behar genuena bazen benetako borroka, eta holan hasi ziren mobilizazioak. Nik ez dut dudarik gabe elak gehiengoa izateak gatazka honetan izan dela benetan gako bat, gero lortu dugun akordioa sinatzeko. IKP berreskuratu genuen, pilo bat, ez guztia baina asko. Eta gero nik uste dut garrantzitsuena izan dela birkolokazio akordioa, bai, birkolokazio akordio hori ez dauka, horrelakorik nik uste dut ez dagoela inon. Eta bai, aurre jubilatzeko eskubidea, gure hitzarmenean, gure sektorean, gizarte ekimenean, langile guztiek badute eskubide hori. Berdin da irakasle izan, zein pasekoa, zein aurrezkuntzakoa, sinatu genuen akordio hori ostira batean gauez CRL-en lan harreman kontseiluan gaueko ordubietan, eta hurrengo gunean larun bat azan, eta bildu ginen hemen, eta oso momentu ikagarriak izan ziren, benetan. No se, izango zen dituzke irudi horiek? Miren gatazka osoan zehar izan da gure lidergoa, eta kristolan egin zuen. Eta igora bebai azkenengo bilerakor nahiko gorrak izan zirela, goratzen ditut hori ibili ginela egun osoa, oso egun konplexuak izan ziren, baina gero larun batean hemen zegoen giroa bazen kristona. Jendea saltoka, abesten, eta nik uste dut goratuko ditute egun horiek, edo egun hori batez ere larun bat hori nire bizitza osoan, benetan. Yo siento ahora que lo que pasa en los otros centros me toca mucho más cerca y que somos una red mucho más fuerte y a seguir. Y el próximo estaremos ahí también en la calle. Ematen du beti izaten dugula borroka dela bide bakarra, baina borroka egin behar da, baina era antolatuan. Eta horretarako nik uste dute ela sindikatuaren babesa derrigorrezkoa dela. Bai kutxa, bai hemen dagoen jendea, baina batez ere nik uste dut gatazka bat arrakastatsu izateko, bai langileon eta afiliatuen artean, bai delegatu, bai liberatuen artean izan behar dean lotura beharrezkoa dela. Honelako gatazka bat aurrera jarraitzeko zer eta eman behar dituzu ordu pila, pasatu behar dituzu oso momentu txarrak, oso momentu latzak, eta bakoitza alboan izan behar duzu liberatuak, izan behar dituzu delegatuak, eta familiak, bai, hori holan da. Familia alboan ez baduzu oso zaila da gauza hauek ateratzea.